Kaixorenukaz! Zelan zau eze, ni fenomeno. Baina bakixue, justun gabizela. Eta dirutxuk bidi, zezkedana da oso garesti. Eta diru eukiteko lan eukibida. Eta lan eukiteko elkarrizketa bat lortu biogu. Eta elkarrizketi lortzeko gure kurrikulume ondo gonbida. Nenaz, ez dotein nire kurrikulume 17 urte neukezenetik? Bai, nena, 17 urtetatik. A ber, eske gauzi da, duala ikeko bineban, da gero nena. Bukle baten sartu nintzen, ikesi. Eta, ezebez, Orduan, gaur erakutuko zuet, zelanei, kurrikulum vitae. Euskeraz, kurrikulum vitae, Janire atxurra! Bueno, bakixue, Jani atxurra zela zuekin, justu aholkularitza! Nunengo guk kurrikulume. Eta esan otzuen, bizitzan tonti nahiki honena da. Ordun, Googleen topaukogu, ia nune jendan kurrikulume. Euro bat benoi ordaintzera nenaz. Justu gabiz. Ena diru gaztetako. Na. Ordun, venga, safarin sartuko gara, bakixue, hau da, hori da. A ber, nun, ein, zeue. Lehenakun, neska batek esazten, ChatGPT hori bizkaitarra zeitzetzezu da zatu, bai, eta ikan. Da ulertu iken hau. Bilurra moteste, ulertu iken hau. No sé. Batzutan ez dakit ontu nahi jendaben. Si, pentseto baietz. A ber, nunein zeube. Hemen txagertu jate. Porque ez dakixue, baina ni marketingik ezin eban. Goi maila, spoiler del curriculum. Eta Canva mote gendun. Ordu nengogu Canva. Engoguna da... Canva. C-A-N-V-A. Canva. Vale, gaz Canva. Eta hemen zegu klik plantillaseri. Vale, ese proyecto es plantillas. Orduan, dekegu, presentación, cartel, curriculum. Bez? Ya está. Es que Canva deko exitu gauzak errezipintxe juzelako. Vale, orduan, engogu klik curriculum. 5.000 plantilla dekegu selegitzeko. Danak grisek. Ostras, eta premium. Ni premiumen oi ordantzera. Orduan ipinikogu gratis. Gure hitz favoritu justun da gratis. Gratis eta oferton. Orduan engogu gratis dana. Pentsatu zu pagetara noela. Ez baitu holan, zeube esoiz pagetara. Gratis amendekegu pilo bat. Batzuk erretratu gaz, erretrato barik, nenaz, erretratuk. Hori be, mundu bat da, kontaukatzuetana. Gero txua. Lotzen botazte. Orduan, elegiduko gu bat, ai, nenaz, eske ez daki, porque segun zelanerako, nenaz, eske kolorik, baina, karo, aspergarri jebe ez du nahi isen, haitzuzu, oza, Nina, ni zerna. Justu sortzaili. Ordunengo guna da, naranjarera. Eta gero lan como dorau, el color de los chines. Manifestau. Ordun, jazta. Txorradak amaitu di. Hartuko gu gris bat, eta ipiniko gu naranja pasión. Beitu hause. Gray and green simple professional super resume. Perfect! Nila entzunik etaz dinero sakatzen. Txin. Amen. Hone kolore grisek kendungo guz. Eta ipiniko guz naranja justu. Pertzulotik eman gotzia. Hala. Hause. Eta bakizu zedan honena. Gratis dala. Eta eski, Canvak dekona dauna, ez dagula topau bier zer ipinibidan edo zer estan ipinibier kurrikulumin. Berak plantillik ipinjetzu. Dan ipinjetzu. Eski, inglesez da. Idiomaz, querida, idiomaz. Jamba! Tekegu contact, education, skills, profile, work experience. Basuk etxosuna da hor klik emon, da zeuna izuna ipini. Bakixu, euskeraz eta erderaz. Ni bizetara bialtzot. Ze bada jenti ez dakizien euskeraz, eta bada jenti ba naiza da ben euskeraz. Nik beti nik beti bize botaten isen dotaz. Esan. Eta gero, amendek eguna da bai, neska oso polit bat, ejemplo bodun, beran erretratu gazamen perfilin. Ni polit jauela, orduan ba neuripiniko. Baina hau eterno debate da, ia erretratu bai edo ez. Nenaz. Ni beti pasete esatera da, erretratu bai.
Atzenin, Susara, da, elkarrizketa bat lortzeko, bibra honak bialdu biosuz. Eta erretrato hon bat eukiki oso garrantzitsu da. Ezin oso ipini Instagramera igotozun fotoseksi, ez nena. Ezin oso igon hori erretratu. Dana dakigu zer erretratu nago zerten. Googlean desente banda igutu pau. Orduan, profesionalak isen bigara. Hori holan da. Gentik dino gero, deneiko erretrato bardina ipini biozo, porque no sé qué, baina nik ezin jot! Ezin jot ipini deneiko erretrato bardine. Konta gotzuet ze pasau jaten niri deneiko erretratua tatera junintzenin. Ni beti eukiot autoestime oso alto. Ni beti behituna neure burua esan du, neska katxarrurik. Ni beti konfidantzi eukiot, bale? Edo behintzet, pues lo finjo hasta creérmelo. Eta junintzen, eta ni okortona junintzen, esatera nahi, fotoprixera. Hala, nire abeninak ez dazte pagaetan, isilik egoteko. Berbaitxeko bai, así que berbaitxera nahi. Orduan junintzen fotoprixera. Eta esan dutzen, foto denei, no seke, pini hor. Da, karo, esan dutzen, frekillu aldote atara, da, ez, bale. Hor ja, azte gara, frekillu dekion daro gulertuko nozue. Nik hola nahi jok. Eta ja nire bari, Jaime motot, ez dut nahi, orduan, nik esatut, mesedez frekillu gazaldota gertu, ez toztia izten frekillu gaz, bale, ja, txartu azte gara. Zejak de pilo bariko indola lauazte, nenaz. Un drama, da gainera olako argi zuri bat, bigoteko lagulape ikusik ezin, eske... Ez. Da orduan tipikatazten erretratu. Karo, kamari, amen, 2 metrora, nenaz. Osea, te estoy viendo los pelos de la nariz, mesedez aldendu. Angulo bat, goitxik. Gusto pixkat. Baina arek tipik erabakidan. Onerin eskiri egune fastidizoko. Eta ez egune, gero lagurte, ezin jaten egia errero bau. Kuestion, ataraten dago erretratu. Da ni jutenan, mostradorera. Eta ipikeste tipiko bat egite, erakustetzu ez da. Da esatetzu berak. Mira, esta es la foto, te gusta, cuál quieres? Batan begi bat Kuenkan, besti Murcian. Biroja, Espanagora, Espanabera. Aginepe hori jute, es que, da gainera zeteste. Sonríe con los dientes, Danik. No vaya a sonreír con los dientes, nire complejo, o sea, txarto, vale, nire bizitako 2 minutu traumatikoanak. Me voy por las ramas. Ataten da horretatu. Rebobinamos, es que berotu jena, es que ya beruta dona sartu jaten. Zena esaten, nenas, es que urduri pinchera. Holan, emotetzo vuelta a pantalliri da esatezte. Mira, esta es la foto. Esan alegin ju, pixkat disimuletara bez. Eken da holan, David este goiti bera, esta es la foto. La voy a retocar un poquito, ¿vale? La voy a retocar un poquito, ez banipini filtrillo bat. Igozten begize, bajatuzten beste begize. Zeji, aginek, ez bana, eizten un Photoshop koreano, neraz. Topau interneten, Photoshop koreanos eta japonesak eta horredanak. Niri arek aldatuzten epertzuloko subtonu bai. Zer retrato sataniko! Eta ez dakiteteles ezetz esaten esan dutzen. Me encanta. 100%. Emotot estralutara. Ez dakit legen bat apurtzen hauen. Ez dakit delito bat egin hauen. Baina, karo, ez adotana, ez dakit ez esaten. Orduan, pagaune basan 12 euro, hori erretratu 8 bider. Hori ezin jogu pini. Ez. Orduan, topau da, erretratu bat, desenti, nenas, no sé. Borixe, nena, erabakiot, honetxegaz, webkana gazatako tala erretratu bat, perra salvajísima. Ezin jotalako gif bat bialdu bestela, nire gif eixen gozan holan. Atarako gu, justu kartelagaz. Eta listo. Orduan, enbida barre da ginek ez tirakutzi behar. Ez que traumatiko izen da. Orduan. Ez que ja, morritazak ipinotaz ja, kamara bat ikustotan bakotxin baina ez, bega ba. Ezin barre. Listo, jazta. Eta erretrato badekegu, bale? Ez da isen biherramen kristone erretratu, baina desenti. Oinengo guna da, hau bete, eta bidali, enoi hemen nire bizize kontetara, ja danok dakizua nire bizize. Eta oinen bioguna da, etxain, ia nonok deitu alzkun elkarrizketa baterako. Nik hemen master badeket, nik enotaz edozei tipoko elkarrizketa, nik enotaz elkarrizketa talde, en plan, entrevista grupal, nik enotaz bideoiamadatik, eno telefonotik, eno en persona, nik enot edozer. Bat oso traumatiku gatu jaten, zeske ni olakuna, da ni beti nahi irribarrez. Eta inoztok hau jatez, olako nenaz, olako gizon, epertzulu taporaute dekon gizona ahi, ez dakit, nahi zut esan, zer izo,
bi musu emotetzuz da, igule beran babadanak orgatze jatuz, belarri barrun sentitzozula, eta nizaten, hau arraroa da, oso situazio inkomodutan ipinina. Ordun, erretratu ipini bida, bai. Olakutan, nenaz, ez dakit spray de pimienta legala dan poltzan eruti, baina erun. Eta bitartin, hemen jarratukot, justu bizin xeten, porque egunek aurrera da. Super tip life hack. Kontuz, sekanbak, ikusten mozu esozer politiak ize dala egize izeteko, ez da egize, ez da gratis. Gauzida sartu jetzuela, eta gero deskargetara soizenin esatetzue. Ordun, kontuz, bale? Segut dirurik ez goiz gaztetara. Así que, bueno, nenaz, urrengo arte, musu handi bat, eta bakixue, musu bakon lengua. Mua! Zuzendari lanetan, Iñaki Beraetxe gixajun nahikudeko nire berbaldize kontroletan. Hau dizun nauzizebe, bera da. Edizoan, sare sozialetako edukiak eiken eta gainerako guztizen, Mara Narro. Nire marrazki politanak eikeitu zena eta irudizen arduradune, Landera Jon. Aurkezle eta gidoilari, nine ekipo, ja nire atxurra bakixu hemen, berba da berba. Eta ekoizle jauna, Jose Felipe Ausmendi, bakizu eso zerrespetxatzo guztetan, edo faion bat bada, berari esan on time ekoiztetxeak, EITB mediarentzat ekoiztua!